esan epaile gisa jo maia eta jo zugaratearen judiala. Eta sarildunaz gain, beti odeia aipatzeko moduko bertzuak. Eta bi bertzo izan dira. Bat, Jokin Kalbona, hor bilatuko zuen, ez du etortze egizan, hemen ditxaloa bilatuko jau. Eta beste ipamena da, Josu Mantzizi doren zat, hau etorri da. Bainuke izan ausartagoa, horren aguro ez etxi. Nainuke jakin askoz gehiago, dakidana erakutsi. Nainuke joan azken mugara, baina inoiz ez iritsi. Eta nahi nuke hori lortzeko, kapaz naizela sinetxi. Eta hori zuen, behin egin duzen gore, ia lehen obidean segitzen zuen da bertzo politiek entzuteko aukera, zuen tatxan dagoen.